Zerbait desberdina ikusi nahi duzu eta gainera euskaraz? Ba, euskaratik eta euskaraz sortutako telesail bat estreinatu du gaur EITB-ren primeran plataformak. Piztiak, Amankai Gazañagak sortu du gidoia eta berak zuzendu du telesaila Xanti Rodriguezekin batera. Baserri baten barruan gordetzen diren sekretuak dira historiaren oinarria eta lantaldekoek esan dutenez, suspensea, thriller fantastikoa eta landa giroko drama uztertu dituzte. Komedia beltza pixka bat ere bai. Telesaileko emakumeek deskubritu beharko dute, hor zer gertatzen den, ze informazio gordetzen den baserri horren atzean, eta atal bakoitzean hainbat pertsonaia iritsiko dira baserrira, izan ere jabeak alokatu egiten du baserria, Carmen da horren jabea pixkat dana arilkatzen duena eta Iraia Elias da Carmenen pertsonaia egiten duen aktorea. Beste aktoren artean, badira hor Inigo Aranbarri, Miren Gaztañaga, Sanbu Diabi, Zorion Egilior, Olatz Gamboa eta beste hainbat. Gorka Garzia EITB-ko ordezkariak esan du ekoizpen autorala duen telesaila dela eta halako genero batean euskarazko telesailik orain arte ez dela ikusi. Formatu txikiak talentu berriak deialdiko lehenengo telesaila da, estreinatzen den lehenengoa, baina hurrengo hilabetetan beste 6 telesail ere iritsiko dira. Lehenengo 3 atalak gaur bertan dagoeneko ikusgai dituzue primeran plataforman eta datorren astean, datorren ostegunean hurrengo 3 egongo dira. Eta uda iritsi aurretik beste telesail bat ere iritsiko da. Tamara, Tamara.